Enplegu publikoaren legea uste dugu errotiko aldaketaren bidean jarri beharra dagola. Noski, hemen esango dut ere, Euskal Autonomia Erkidegoko beste araudi eta lege batzuk jarri beharko liratezken bezala. Hizkuntza politika egoki bat garatzeko egungo markoaren mugak baino esaizkigu agertzen denbora guztian, direla epaitegietatik, baino direla aipatu ditudan kasuetan, irizpide eta plan ezberdinak izan arren zenolako paretekin aurkitzen garen behin eta berriro. Administrazioak zerbitzua jasotzen dituen interesdunaren hizkuntza hautura egokitu behar du. Eta hori sistema osoaren oinarria izan beharko litzateke. Kontuan izan, euskararen normalizazioa gizarte osoan emateko, nolabait administrazio publikoa eredu izan behar dela ulertzen dugu, eta horrekiko arduraz jokatzeko eskatzen dizuegu. Hori bai, aitortuak izateak eskubide batzuk araudietan, gero ez batzuetan, bestelako mekanismo batzuk aktibatzea ere ekartzen ditu, mekanismoak, tresnak eta baliabideak.